grabazioa edo hasiko gara, elkarrizketa hasiko gara, aurkezpenak zuen burua aurkezten. Orduen, nahi degunak hasi? Hasi, iseko adibidez, hasi. Bueno, bi gara Uranga Etxeberria familia. Ni naiz Mari Carmen. Da ni Jose Antonio. Nire gure gurasoa ziren, Julian. Eta Juanita. Bizi gara Zornotzan, betidanik, jaiota bebai, bizok. Eta ni naz Alarguna, egon nintzen ezkonduta Juan Marizulagagaz, eta orain naz Alarguna. Ni nau eskondute, da dekota Salababi. Nau eskondute Elisabete Galbasterragaz, da dekot Latxe, nagusina, da Erika bigarrena. Vale. Zer gizau buruzu? Eta lan, zetan indo zuen lan? Nire lana, leleko lana izan da izar. Izen zan herramientas de roscar, muelles eta eskariadorak eta horregin nituen 4 urte ingeru, kasi 5. Bai, kasi 5. Gero, egon nintzen, urte neuen hortik, nire gurasoak zabaldu zuten Uranga taberna. Orduen egon nintzen Uranga tabernan, urte 2, besterik ez, eta hortik segiduen ja ikastolara joan nintzen lanean. Hortik ja erretiratu naz eta orain etxean. Eta zenbat urtegaz hasi zinen lanean? Lanean hasi nintzen, 16 urte egin barik. 15, kasik 16, izen zan urtarrilan 5 hasi nintzen lanean, eta urteak egiten dituen 16 urte, 21. Urtarrilan. Vale. Eta zu, baita? Ni hasi nintzen Ursalen, ikesten elektrizista. Bitu ez nekien hori. Bai. Gero, ibili nintzen autopista. Ayudante topografia. Gero, eroskin. Gero ino bien servizio militarra. Da joan nintzen peskaderira. Mendian be, bai. Bai, eskondu baina ina bada. Bai. Lehenengo joan nintzen peskaderire. Egon nintzen urte 2, ez? Arraindegian bai. Gutxi gora bera. Lagun baten arraindegian egiteuen lan. Gero joan nintzen mendire. Pino botaten. Horixe. Da gero sartu nintzen 76en trateren. Ineu zen 18 urte. 18. Gutxi gora bera. Gero joan nintzen parola, da gero sartu nintzen Alkoan subkontrata baten, masa. Florentino Perezena. Gero, bota oskuen, eta hasi nintzen beste subkontrata baten. Goi nina sakorretela zelan da. Rasta. Ramiztaten. Da gero, beste subkontrata baten, Bilbokoa zelan da izan hori. Berdin da. La sakorretela zelan dukuen izela. Da horti erretiratu. Da horti erretiro inabaz. Eta orain egiten dozu nun, Soloa. Eta zenbat urtegaz hasi zinen lanean? Ursalen 15-16. Ez que hasi zan hor, ez zuen nahi estudizeu. Eta orduen lagun batzuk, Pedrok eta besti zelan zen, eta Eliasek, janeiteren gure tabernan, baina zukaldean. Eta egun baten bat topatu eren nire ama apurbet keskatuta. Eta zautzien, Juanita zer gertatzen zaizu ba? Ez que Jose Antonio, ez du nahi estudizeu, ez du nahi, eskape huiken da. Eta ezautzen Pedro, bialdizu gugaz, ikasten elektrizista. Baina leleko lan epiniotziena izan zen, zer lemoan, zer? Kordeleri zen, sartzen tuboak, sartzeko elektrizidadea, eta etorte zaretzera eta esatotzen. Ama, behitu eskuek, eta amak begitu berik esatotzen. Estudizio gurzu, segiduen, ez! Pentsatu ere ez. Vale, ondo. Bueno, hori aurkezpena egin de,
bueno, badakizu moden hori, da unibertsitaterako proiektu bet, dala oroimen, Euskal Herriko oroimen historikoa edo berreskuratzeko, memoria historikoa edo berreskuratzeko. Eta gara, oroimen historikoa izan alda oso komplejoa, baina, bueno, gutxi gara bera, oinartzen den data edo, bueno, aztertzen den data hori, frankismotik edo, bueno, 1926ko altzamendu fascista horretatik, onakoa, konsideretan da, bueno, oroimen historiko hori aztertzeko. Orduen, guretu galdetu nahi dutzutena da, bueno, konsideretan da leku askotan, frankismoa hasi zala estatu kolpe horregaz, estatu kolpe horren ondorioz etorri zela diktadura bat, eta hori izan zela frankismoa, baina zuentzako hori, noiz hasi eta noiz bukatzen da frankismoa. Bueno, nik esango neke, frankismoa niretza jaio nintzen 56an, eta oroimen bat bakarri dekot horretaz, osea gaztetxoan nintzenean, urte 2 eta 3 egin barik, nire aita detebiduiaren kartzelaratu izan zen, maiatzaren lehena esalako joen lanera. Eta nik gogoratzen az, egon zan Larrinaga kartzela. Eta nik gogoratzen az, horretaz, urte 2 eta pikugaz, hori ze bakarri gogoratzen az, nola, gure auzoko bat Ginea zen kartzelero hangoa, kartzelero gris. Eta gogoratzen az, amatxu, egon zala, niretzako izen ziren balkoiak bezala, baina gero espliki guzti ezelan ziren barroteak, gartzelazkoak, hortik aurrera, ja nagusian nintzenean. Eta erdian, pasilu baten, egoten ziren kartzeleruek. Eta beste aldean, presoak. Eta horregineak ero hausten kapan, sartuta, eta hausten aitatzuna ematen mozua. Eta niko gogoratzen az, ez aitarena bai, baizik, Gineagaz, Ginea eta kapa, hori ze gogoratzen az, eta horre barroteak niretzako ziren, ez da izan, zelan izan, barrote batzuk ipintzen derezenak, Niego nintzen jaio barik ondino. Nik urte 2 eta piku euki baino ez, zeigaz urte jaio zinen, ni zeigaz. Balkoa bat edo, ez da, zeo zerrepintzen derela jardin baten. Bai, ez ala, muga bat modu. Nirean pentsatzen besterik. Eta gero, gero frankismoa guretzako izin da oso gogorra. Beti euki dugu zerbait, gure... Gero, bigarren biderrez aiteren, zehorez. Gero dator hori ez dakit. Bai, gero, lehenko hori, zu gogoratzen duzun oroime frankismoan, holan frankismo, hasiera, hori. Hoize izan zen, eski oso gaztea nintzen, baina gogoratzen az kapa eta barroteak. Nien ez gogoratzen nahitagaz. Gero amak, zoi esplikatzen, bai, ero hau txuna itatxona ematen mozu bat, bai, ni hori naz gogoratzen. Kapa, bai, hori gogoratzen az, kapa eta barroteak. Frankismoa, holan etortzen batzu frankismo gogorran irudi bat, izango zen hori. Hasiera, frankismoan hasieran irudi bat. Baina gogorra esan izen niretzako, zenik hori badinotzut esan nire amantzako seguru aski bai, ez da, baina niretzat bai ez oso gaztean nintzen. Frankismoa hasiera hori, irudi hori. Eta zuretzako noiz bukatuko zen frankismoa? Frankismoa? Bera izenean, bai eske, orain ondino garren dago frankista mila, eta gero pasatu doguzko gogorrak, hemen. Asi eske, niretzako frankismoa ez da maitu, ondino garren irakurri otortik, horregon dala Balazpinarren famili bat hortik Pamplonan edo ez da, non, adizke, zu dinuztezu, haber, nun dau, frankismoa ondino garren dau, eta niok ez dutze esaten ezer, guri zerbait, apurtxu bat urtetan bozu lerrotik, matxake eitxuzkue. Bai eurek, dana libre. Ondino garen dala libre. Eta hori, zornotzan badakigun hortzu diren. Eta zerren gotzezu. Eta zuretzako aita, frankismoan hasierako lan, txiki-txikitako lan rekorduren bateo dekozu, edo jasuk bizi zen dozuna, como, eskolan, o bueno, eskolan bai. Eskolan, joaten ginen da, lehengo, hori nope bai, a formar servizio militar muduen, filan ipini, cubrirse, ez dakiz zer, da, cara al sol, eskude gazolan, cara al sol, hori akorretan da, txikitati, da, gero hau bai. Gero bai. Bale, eta zuretzako noiz bukatzen da frankismoa? Ez hau zen,
Ez da, hilzan Franco, baina frankismoa ez da maitu hundio. Vale. Frankismo solapau daukagu, baina dago hor, hombre dauela. Vale. Eta gero hori, frankismoa naia, hori, hasierako zeu zer, zu adibidez kartzelana eta zu eskolako hori, sola eta hori, baina gero frankismoa azkena zuek bizi izan duzue dana, prozesu frankismo ditadura guztie. Bueno, nik gogoratzen dut bebai asko kolegioan. Monjak guztio, danak izan direz frankista batzuk. La sección femenina. Terriblea, berriz, etortzen zan, de la sección femenina bat etortzen zan, ikasten, erakusten gimnasia. Eta hor, honek esan duen bezala, elkar al sol eta hori, aita nire aita kartzelan, eta niri, coja usted la bandera, y hice la bandera. Así es que, horre pasatu duguz, mila horretarikoak, Hori eskolan, hori evidentea da, eta gero kalean eta holan, egunerokotasunan zertan nabaritzen zen frankismoa, igual egoten ziren, ez dakit, torten ziela frankistak zornotzara, zeus errospatzen... Bai, gogoratzen az, los montes vocieros, etortzen zenean, hemen eitzeren olako plaza del ayuntamientotik beste zerara, epintxeren arko bat, gobernadorak. A encender los montes vocieros izaten zan, eta hor, banderakaz eta antortxakaz itxaroten gobernadorari. Bai. Eta ez hori bakarrik, ayuntamiento en corporación, a misa de 10, con la bandera nacional. Orain dez PNV-koak, baina horrek izen direz ayuntamientoan con la bandera nacional, eta orain dez PNV-koak. Eta horre guztiok ezagutzen doguz. Eta esaten dozu frankismoa, claro, solapauz, nun dauz orain, badakigu nun dauzen. Baina izen dire, frankistas totales. Hombre. Hombre. Bai. Bale, orduen eskolan, gero etorten ziren zeus errospatzen eta, baina gero euskaran inguruen beho bai egongo ziren. Bai. Adibidez, monjetan euskeri zen prohibitibo total. Baina, total, Bueno, bakarrik esan gotzu uste, izan ditzenen. Carmelitas misioneras terciarias, hasta eso, pertenecían al tercio de las carmelitas y descalzas. Zen lo más facha que ha habido bajo la capa del cielo, lo peor que nos ha podido venir a la Morevieta. Decíamos las escuelas nacionales con 4, estas mucho peores, eran civilinas a la hora. Las de las escuelas nacionales, casca, vaya unas civilinas. Te iban pinchando hasta donde ellas querían. Y si no tenías un poco de fuerza por parte de la casa, etxekoekin edo, zeniretxean, sartu bakarrik eta aitiek esatean, berbaba pese berderaz, Batere inibez, batez, Ostantzien honekaz? Galduko genuen dana. Agorretan zelan itxen zeuen, entzuten zeuen... Radio Pirenaica. Radio España Independiente Estación Pirenaica. Bai, aititek eta mamak, danok, eta isilita, eta azten zanean notizieroa, bebai zen Arriba España, tra! Amateu. Bai, horrek gauze bat, sentidu ino guzetzean. Gero beste gauze bat hona eukidugu, beste etxe batuetan ez dakit, baina gure etxean, bai aitak eta bai amak, beti esplikuzko ez gauzak, ezta? Beti. Inoz, ez da egon, ez, horretaz ez berbain, beste etxe batzuetan badakit egon dala, baina gure etxean ez, pan, vino. A ber, aita dau, ezin llegazteu. Aite dau kartzelan. Horrek gauzak eukidoguz, eta nire etxea izan da nire aita tornerue. Eta nire ama lan egiteuen etxetik kanpo. Eta nire aita kartzelan eta berak etarateuen sustentoa. Horrek gauzak guztizek, guk hacemos mamau. Mamindu indoguz. Bai, horrantzik izan da. Eta orduen aitite gonzan, zenbat aldiz kartzelan? 3 bai. Larrinago kartzelan. Larrinago kartzelan 2. Eta bestea? Besti izen da komisariaz. Bai. Komisariaz bariaz? Indautxun. Bai. Eta salben bebai egon zan. Salben egon zan, bueno, ja eroairen kartzelara segiduen. Eroairen ametik ni egon nintzen orduen izarren lanean, eta etorri zen zelan da guardasobilbi, eta eroairen. Zer bota hotzien multa bat, bota huelako propaganda.
bai. Panfleto. Da ANV. Panfletoak ez ziren izan ziren Bai. olako ikurriñak, eta behien ANV eta hori. Eta arek bota ere zan, eta bota hotzien 25.000 peseta. Eta orduan berak ezagoen ez duela ordainduko. Eta orduan etorri ziren bile, eta klaro, zen salbetik, baina salbetik ez da, nora eroaren. Osea, baten egon zan, Larrinagan, lehenengo maiatzak batean, lanera eskuatarren. Beste bat, ANV-ko horre botatarren. Besteak? Da, hori propaganda botatu zebena, urte zan, maiatzan batean edo lan. Maiatzan batean urteuen, ze gogoratzen az, amatxo komentatuela, bera egon zan. Niak horretan az, zelan Leonekoa zelan Felisa. Felisak esan ez duen, bitu nor datorren handik, olako mantakin da horan makutu batekin ganien, daite, kartzela diru dela. Eta ama egon zan orduen, Elisa, loteran etxean, komuninoa zeukan, beren seme baten komuninoa. Eta Elisape bai urteuen, eta ire Julian, eta Juanita, ben mira quien viene. Eta esa hotxen, mira quien viene Julian. Osea, kartzelan zenba denbora egiten zeuen? Gehien denbora zenba? Hilebete jeuen orduen, horreko 25.000 peseta gaitik, hilebete. Bestean enaz gogoratzen izen bat. Hilebete, dugu jau. Hilebete, ez? Joan ginen Gabonetan amamanera, Olabea gara, joan ginen bizitetan, aite, ni ezin ez, Larrinaga. Bai, junitzu zan biok, ez da? Zu amagaz. Ni amagaz. Zu amagaz, ni bakarrik. Sartu zan ama bakarrik. Bai, ni junitzen bakarrik. Eroaten kantzontxilloak, medizek eta aldatzeko horrela. Eta zelan gogoratzen duzu Larrinagako kartzela? Larrinaga oso triste, ilune, oso ilune. Osa, barrure sartu zineten, bai? Ni bai. Eta txikitzu nintzena bai ezagutzut, baina nik gogoratzen dut hori, osea. Eta jende asko goten zan? Politiko bera bakarrik egon zen. Bai. Lehenengo ez. Lehenengo egon zan aldekoagaz, da horrekaz. Maietzaren batekoa dinozuzuk. Bai. Baina gero ez. Aldekoagaz da, beste bat ez dara korretan zena etorten zan herrikora. Bai, baina... Bizizala gorre kuartelen neurrien. Bai, eta haue, bai, zelan da... Arkitektoa izen zana. Bizkergin egoten zena bai, egon zen beragaz. Aldekoa bai, bat, anaize bize, pentsetua. Eta, zer nahi esaten? Politikoa bera. Bai, ze egon zen, zelan da, con los comunes, zelan da. Eta beti zatuen, que era terrible, el trasiego, lapurtxu batzuk hartzen ziren, eta egon zirela lapurra hundia, bai, ez da, eta zatotzila lapurra hundia. Dentro de 10 minutos aquí te tenemos, efectivamente, hace media hora o un poco más, zapa, ostera be. Ahora, ¿qué has hecho? Cartera. Egun nintzen, ama sartu zan ikusten haitxeri, da nik editzu nintzen Gineagaz, anatien. Da, uste izan bat, preso bat, orako karterista bat. Uste izan da, bueno, Ginea, hasta pronto. Ba, ez egin nire urdu bete. Eta barri bueltatu zan. Eban ginen berantza da gorantza barri. Ba, klaro, bizitzeko edo kartera bat edo lan, barru ostera be. Da, esaten zeuen Gineak, zeizezan Gabonetan, Gabonetan ez zure labure urten. Daite zoriela, pasetako Gabone barruen, ostu, guren ikusteko bestiek. Tak, ostu da, venga, barrure barri do. Orduen, gero aititek eta mama kontetan dutxuen zelan bizi zeuzen kartzelako momentuk eta, oza, aititek urtetan zanean esan dutxuen, kartzelan pasegu gozea edo moto esku ez dakizer jateko edo hotza edo kontetan zeuen gero edo ez? Baina problema nire aitana izen zan, amak eta jenteak orduan alzela sartu. Dana. Eta alzen sartu. Eta bisitak eta bai? Ez, bisita ziren, uste dut, astean bat edo lagun bat. Orduan gozea eta hotza eta hori ez? Hotza bai, nire aitek beti izateuen, hotza bai. Bueno, klaro, ez hau oso iluna zela, gartzela guztia dizi iluna, baina hain txarra zena. Bai. Bale.
Bueno, ba, orduen ja Aititegaz hasi garenez, Aitite, gudari izendakoa da, ze bataioian izen zen gudari? Lehenago hil. Lehenago hil. Izen ziren, del jagi-jagi, izen ziren, zergaitik ez, eta... Bueno, jarraipena emango txegu beste eguneko elkarrizketari, azkeneko gauza aipatu genduna izen zan zuen aita gudari izen zala, eta apurbete gudari izen zaneko momentu horrek edo gogoratuko duguz. Lehenengo, gogoratzen badozu ebintzatu hori, ze bataioiko kide izen zan, nortzuk egoten ziren, nortzuk parte hartzen zabien bataioi horretan, badakizue ze herritako jende egon zan bertan, zenbat urte egon zan Aitite, hasi horretatik bataioia aipatzen. Leheneko bataioia zen jagi-jagikoak ziren, eta horregun ziren zergaitik ez, eta lehenago hil. Segizu, aita zen, esan? Aita zen? Aita, lehenago hilikoa. Eta izen zan enlazie. Enlazea, deskribidu zer dan enlaze izetea? Berak egin zen errekaduek. Adibidez Gorbeian zegoen, batalioa bat edo danalako ez da, eta berak eroaten zegoen errekaduek beste batalio bateri. Beste batalio bateri, igual Urkijolan edo hortik zegoen beste batalio bateri, bera, oso ibiltari ona izan zen, ze beti izan da mendigo isalea, eta partizipio bai egin mendigo isalen artean bere bai. Bai. Vale, eta badakizu ze herrietako jendea zegoen bataioian? Nik dakit Santurtziko bat zegoela eta Barakaldo batekoa, eta Olabeaga batekoa, Ugarte bat. Hori beren seme-alabak eta ezagutu lituen. Bera emaztea zen Loreto, eta zeukan 3 alaba, Karmele, nagusia, ez dakiz zelan zen, Mari Angeles eta Marilo. Eta mutikoa Julen. Alden dio gizona? Bai, denda Olabeagan zeukien denda. Egon zan bataioli. Nidakitena da, bera bebai egon zela, ez dakit kapitana, teniente edo zer izan zen, baina zen agirretxe bat. Agirretxe. Eta hori agirretxek eukieban alaba bat Zornotzako neska bategaz. Eta hori alaba izan da, nigaz ibili den, kolegizioan ibili zen nigaz. Beren ama egon zen Tangerren, zelan da irrati baten, eta beran eskatu egon zen hemen amama eta Aititegaz eta Osabakaz. Eta badakizu zelan sortu ziren bataioiak? Zelan juntetan zan Zornotzako bat, Santurtziko beste bategaz, bere etxeko eskopeta bat hartutez. Horretaz ez dakit geuse handirik. Bakarrik, beragaz hitzegita eta zuk entzungo zume, bai. Adibidez esaten nionik aita eta zer ikusi oso, han gozie eta bai. Gogoratzen az baten, Gorbeien, zu ondoan, zegoela ogizati bat botata ez da, eta handik egunera ezala etortzen rantsoa edo danalako ezaukala inok ezer jatekorik, eta gogoratu zela, hartu ogian zapalduta, basatza hundean bota zelan zurtera, erre apurbet, rasraskeu eta aize behan, bai. Eta lentejari dioz eukiotzen amurrubet terriblea. Ze harriakaz, ez da? Bera, salbe zala, txokolate gaitxik da ez nahi kondensada gaitxik. Ze gure amama Horbarriadan, osea beren ama, izan zen partera bezala. Ezen partera tituloak, ez. Baina badakizu laguntza, fulanak eukiduzu miak eta erek lagunduko dugu, eta nire amama zen olako bat, ez da? Eta Aldazabalen artean, eta ez da iz txokolatez, ez da izer, norbaiteri bai lagundu jotzen ekarri. Eta orduan ekarri jotzi esan, txokolatea eta hori papelik gabe, bakarrik moldean zegoezela, eta aite hortik Josanek esan dugu. Eta zelan eltzen jakien janari, oza, zegoen jendea... Nire aita nola zen enlazea, beste batzuk egongo ziren kosineru edo erosketak egiten duena edo ez dakigu, hori.
Hori bai ez dakite. Vale. Fotografia badauz, ez? Bai, bai. Bai, gero... Uste bera deko zela. Bai, izeko pase ostezen eta gero elkarrizketan bukaeran pasekotez. Beste gauza bat, gogoratzen azena bai da, aita, eta zuk ikusiozu hilak, hotzakentzeko be hil baten ondoan piniolan eta aixeak eta edurrak esjoteko beren kontra. Eta leleko tiroa betiak gogoratzen zara hori zube, bai. Sartu hotzela tiroa emetik, eta urten beste kaldetik, eta mina, zeukala. Eta beti konteta zuen hori bai entzun dozuzuk. Bai. Bai. Vale, eta zenbat urte egon zan gutxi gora bera... Uste dut hiru edo langon bat egon zela, ziurre zion zutezan, Gero badakit egon zeuela hor histori baten bat, makiekaz laguntzeko bai, nola egon zen kasi joeteko, de hecho lukiuen metralleta bat edo zer zen olango bat, eta desagertu inda. Bagenekien basarri baten zegoela, baina desagertu dela. Hori zupe bai dakizu, goze. Bai, eta gero argazkitan, zuke mondako argazkitan adibidez, ikusten da, diela, eskopeta fusilek, etxeko... Etxean aukitago zeu zer eta... Eta zelako zapatak. Nire aita ikusten zako baten ikusten zako kasi bortzegi bari. Ez que, bueno... Baitako... Etorri zanien etxera, bakarrik izetu zuela txakurrek. Bai. Zeraitik, zelan zago. Diskurrio zeukan bizarra horren. Eta esamak ezinok ezagutu ez, eta txakurre, guau, bere saltoka, bai, txiskurrio, bai, ezagutu zuela. Bai. Osa, egon zan gutxi gara bera, 3 urte. Bai, bai. 3 edo lau. 3 edo lau. Bai, horrengon bat. Bai. Eta gero berak hori zueri konte dutzu zen zekaro, zuek honi, bera, ze urtetan egon zan? Gutxi gara bera? Gu eskinen. Hori, 36-tik 39-ra edo, gongo zan, hasieratik edo lako zer, edo 40-ra, 57-tik 40-ra, olako zer izango zan. Eta orduen, zue jaio zinetenean, jaio, eta gero ja apurbet... 36-en ez ebez izaten, jaizetan izen zala... 36-en zen, bera zarratu egunean, azkenengoak izan ziren irtetzeko batzokitik edo zer zeukienan, eta eurok ziren zarratu erenak, hasi zenean bombardeoa edo... Bombardeoa ez esateren leleko zelan zen Jose, el avion eze, leleko pasatzen zen bat, no seke deitututzien, avioi bateri. Zen lelekoa el que... El que avisaba, gero ya badator. Bai. Baina esan izen jaizetan, zorrotzako jaizetan? Bai, gutxi gora bera. Ostaian. Bai. Bai, nosi zen Durengokoa. Durangokoa izen zan... Maiatzako eta maika. Durango maiatzako. Edo jaize ziren, ez dakin izer, bai. Baina gero hemen be bai, bombardaketa izen zan... Hemen Zornotza bombardaketa izen zan be bai, hortik maiatzan edo apirilean edo lako zen. Gernikako baino egun bi gehiago edo harinago edo lango zerbait izan zen. Orduen, gutxi gara bera gozan 3 urte, ez dakik 36-tik, 39-ra edo 37-tik 40-ra. Bera jaio zan en el 1910, bai. Amarrakoa. 10. Quítale 20 y tantos años. Bai. Baina orduen 3 urte, bueno, ez dakik 36-tik 39-ra edo 37-tik 40-ra, baina karo, gero hortik, zue jaio arte eta ez jaio, baizik eta apurbete konstiente izen arte, osea, apurbete gauzak ulertu izen arte, pasezien urte pillo bat. Eta gero haititek onino konteotxu esen gauzak. Zuk esan duzuna, tiroana, gozea pasetan zabiela, eta kontetan dutxuen zue galtzotxe zuelako edo bera kontetan zuelako anekdotak? Niri gustatzen zitzaidan tiretu minetik ez dakizu. Zeberako zantzien, bueno, nos behinka botate olako gauze bat, ez da? Baina tiretzen gozun, zeki esan mila gauze, baina, bai. Etorte zan berbaitzen asko izan Marcelino. Osaba Marcelino. Eta horretaz daukagu tarata bideo bat, ez da izuteko zunetxean edo dekoten nik hemen. Bideo bat. Bai, eta... Zerena, bideo. Ez, beko txokoan izan zen. Beko txokoan egin zen. Bai, etaro zen... Petralandak etaro zen. Hori izan zen... Aititena eta? Bai.
Bai, ikusite dekot nik. Bai. Eta hor kontatzen deuz gauze, bai. Gauza batzu kontatzen deuz, bai. Bai. Bai, zuzu, bai. Bale. Bai, hori, eta orduen aitite kontatu zen gauzak. Eta amamak? Amumak? Ose, amama orduen ja san aititen bikotea. Ez. Orduen niño san? Ez. Ez. A ber, hasi ziren gaztetxo. Horreta, bai. Oso gazte hasi ziren, aiki eta ama. Baina gero eskondu ez. Claro, bost urte jau zen Bartzelonan, porque se enfadaron. Topatu duen nire aita txantzan egiten bategaz, eta sarratu izen joan zen Bartzelonara. Amama. Bai, eran los dos de traka. Beste baten, bebai olako lelokeri bategaitik, lagundu hotzen trenera, eta ara hotzen trenesko biletea, eta ikusi bolako dantzan hori, zautzen, pues ahora no te doy el billete. Eta amak erosi behar billete. Bai, horraitu dinetzu, los dos eran de fuertes. Bai. Fuerte carácter. Bai. Vale. Orden hori, amama kontetan, egon ziren, ez ziren izen bikote o niño, egon zanean aitite joan zan agudari, joan zanean ezien izen bikote. Bai, Jose. Bai, Jose que le hizo. Eniak horretan esan zeuela egun baten, jartu zela bilarora da itxizu bene zelan da, larruziagaz. Bai, eta zer jo nahi esaten, eta jersea iotzen abe bai puntuz, zara gogoratzen zela esateuen, kendu ez jersie. Gero esateuen, kendu baten eta tatarra de los piejos que tenía. Bera kontetauen horrek eusek, Bai, ama kontetauen berea be, bai, Bai, kontetan zeusen? Bai, adibidez, enaz gogoratzen horren abioien izena. Bai, agertzen zenean, Olabeagan orduen bizi zen, eta danok al tunel, horre Olabeagan dago tunel bat, eta dana tunelera, eta bera inoz esara sartzen tunelera. Norra mama? Mama ez. Zeba? Bilurret zeukan, sartzean. Zaten, como ahí se cierre, hor hartuzko dana, eta bera esan sartzen tunelera. Eta gogoratzen dela asko, Osaba Martzelino eta honek amengo urrungo etxekoak, nola joen ziren alarboleda hortik, baina beizekaz eta danakaz. Eta baten izeko mertxe, nire amaren aizpaz gaztiena. Eta bera, joen ziren alarboledara, bizikiatzen familia ez da. Eta sartu zela no me acuerdo. Hori abio... Bai, abiso, lo que sea. Bai, esaten hori horren ostean datoz. Eta efectivamente, eta sartu zirela errekan, eta tapeu zeran sartzakaz, tartaz. Eta hasi zera tioteatzen, ikusteren guztia. Eta asto bateri, koitioeri, tiroteotziela, baina, ez da izema biderrez, por gracia y por dolor, ez da gizu aite joreboz. Bai, horre gauzek eta gero ez da izen matak. Osa, eskeran, amama eta aitite, biziza bien gerra, gerra zibil esaten da, baina niretzako ez da kontzeptu egokie. Hori bai galatu txuetik, gerra zibil bat esan izen. Ez. Horre, aizen altzamendu bat, estatu kolpe bat. Un alzamiento. Horlantzita, bai. Horren hori, azkenan bizizen zabien hori... Bai, hori euren gorputzetan eta oso goera gogorrak eta... Bueno, zeu zer konte hotxuen. Bai. Ez gau igual dana, zeu zer... Bai, pasadizoak batez ere, ez da? Bai. Vale. Ondo. Bale, eta oin, bueltatuko gara ez, baina joango gara zuen uranga tabernara. Lehenengo zuen etxea izen sana. Bai, hortxe jaio ginen. Jaio zineten. Eta aitite eta mama noiztik bizi zienan? Aitite betidanik, betidanik ez, Alboan, baserrian bizi zen, baina baserria errein zen, gerra denporan. Eta gero pasatu zen horra. Hori, etxe hori izan zen... Posada bat. Ez zen posada. Zen, esti ez Mikeleteak, ez da guardasobilek eta ez da izer. Horra gertzen ziren los carreteros eta horra gauze paseun bierri zegoen hortik. Ayutosu, una forma de frontera en la cual tenías que pagar. Bai, muga bat. Muga bat bezala. Eta hori zen, cuartela edo guruzu moduen esan, ez de guardia civil, baizik de esos, que serían más o menos parecidos, baina bueno. Eta
Horre errezanien baserrie, hori jakendu zen, eta pasatu ziren horra amama, aita, osaba, eta osaba Hilario. Behien bizi ziren, Amorebietatarrak, horrek etorri ziren Gernika aldetik, Amorebietatarrak, eta alboan bizi ziren Bengoetxea Eriz, familia. Eta hori ziren, zangu jaio ginen hor, eta gero ja, aitik eta amak, 1909 desemat esan dut, 1973an, esan zeren, zeo zerrin bidala, eta orduan beko aldian, esan genion Amorebietatarrari, ze ja besteak urten egioen, gure alboan bizi zirenak joanin ziren hortik, Ijon, Martínez, esan, orduan bai bizi ziren beste batzuk. Igon gure albora, eta beko aldean egin guk taberna. Eta hortik jaio zen gure taberna. Uranga taberna. Hori zen. Gerora izen dana erasotu hainbat alditan. Bai, pila bat. Pila bat aldi, zenbat aldi zelan, segaitik, nortzuk. Bueno, zuketan nik, Ni bakarrik ez dut berbengo, Kara mina. Bueno, ni gogoratzenaz, amenazak telefono zeukidoguz edo zein ordutan. Gabaz, berdin ordu bizetan, zein lauretan, edo zein ordutan. Edo taberna zabalitzegoenean bebai, amenazak mila. Haietan toroak egoten ziren hor. Bueno. Salgan del bar porque hay una bomba. Bai, eta taberna holan. Nire uste zen... que nos han avisado que hay una bomba, no sé qué. Que nada, que se vayan a tomar por culo, gentiek. Que ya sabemos quiénes son. Holantzi zen. Eta gero, luminoso bat geneukan, Coca-Colarena, apurtu eren ez da izema biderrez bebai. Ja azkenian Coca-Cola izan genion. Luminosoa eta Coca-Cola botin. Hortik aurrera, lelekoa izan zen, botaeren botile bat con algo inflamable, ez da gasolina edo zer izango zen, eta kontrabentamenak eta justo zelandan, hori zeranda, kortinie. Orduen, intzitxo bat, orduen, zueko goratzen badozue hori, ze urtetan hasi zien gutxi gara horrek? Ze zueko gogoratzen dozu, ez? A ber, latxe jaio zan, 1996-en. Botatzen antza, 3 beturte dolan. Bai. 33 dolan. Gutxi gora bera, ez dute esango. Leleko zen horixe, Jose? Bigarrena zen ametrallamientue. Kotxe bat martxan eta ametrallatu eren tabernie. Zarratuzte zegoen, Eta egon tramarruen. Ez, aita zegoen noean. Aita egon zen noean. Taberna egon zen zarratuta. Guzti zarratuta. Eta zelanda tiroak ikusten ziren. Olbida ikusiko da, nino. Bat hau zelanda pilar baten da, direz zelandi ez horre, Jose. Trabiesa baten, direz olak, hola da, eta antxe trabiesa gatu de. Logize dauena, han ikusiko da. Eta penagarria zen zen. Onino, parkatu, entzuteko karketa entzuten da besenak, onino taberna hori existitzen da, jabeak desberdine die, baina Uranga taberna zabali da, onino Bilborako bidean. Bidean, bai. Eta hori zen bigarrena. Hirugarrena, sartu zirenean los incontrolados. Los incontrolados bien controlados por otros, que bien conocemos. Incontrolados, zer da? Nori ditzotu incontrolados? Me da lo mismo. ¿Esango txut? Bai. La AAA, la PGC, la GCM, la Morrememe y los que ya sabemos quiénes son. Estamos a 150 metros del cuartel de la Guardia Civil. Punto. Bueno, kotxe bat berdea zeukien. 600 bat. Gure tabernan egon ziren jolasten kartetan. Partide bat kartetan. Sartu ziren, eta epini ere zan, horma kontran kartetan dauzenak. Eta guri laguntzen... Tapeute edo tapeu barik? Tapeu barik, a cara descubierta. 2 mayores y 1 joven.
batek pistolagaz. Eta mutiltsua zegoena guri laguntzen, ze egun hartan bateatu ingendun nire loba honen alaba zaharra. Abenduaren 6an, 1976an. Egon zan mutiltsu bet, 16 urtegaz, Juan Luis, gero gu nire amata erretiratu zirenean tabernatik, hartu duen berak taberna, beranduago. Areri bebai, ormak frigorifikoaren kontra, eskuek gainera ipinita, amenazatu. Izeko Emili esan egon? Izeko Emili, nire ama zegoen tubo bateaz ipinite buruan, ze, klaro, joeteko bateora, olea garbitu eta prestatzen zegoen. Eta Izeko Emili bajoen zan okela bila frigorifikora. Eta zautzen, atraz! 10.000 susteute. Zarata batean, urtetan donik eta atraz! Bizekatzen, eta utzea. Holantzi zen, apurtu eren, holako porra batzutkaz, kolore, horia esen naranja holan kolore raro bat zeukan. Porrak, bai, porra bat bezala, como bat ez de beibzol edo, ez da izan ezan holako gauze bat, ez da? Alekaz, pin-pon, hartuteren guztia, apurtu, pas, eta kalerantza zijoazela, botaren bote bat. Nik atzetik urten euen, baina kotxea, 600 hartute, sartu ziren estrada batetik, baina estrada, gero atxekaldetik urtetan deu kuartelera. Eta nik, via directa, por la mitad la carretera general, urten euen hainiek eta utzean. Eta guarda zobilek atean egon ziren eta ikusi ustien. Baina, bueno, han esan mobidu ni Dios. Hori zen, eguerdian. Amabizetan edola. Golako zabaldu bakarrik egin gendun eta segiduen sartu ziren. Segiduen ez, jesarri gizonak kartetan eta segiduen etorri ziren. Bueno, egun guztien inok ez egon esan ezer. Ni mo. Nagu komentatzain bategaz da bestiegaz, badakizu, amama eta aitite joan ziren, aiketama joan ziren bateora, baina nien nintzen joan. Eta gabeko, ze hor izen San Jose, berandu, amabia pasatute, gabeko amabia pasatute, nun deituzkuen, eta esanez, que fuésemos todos a presentarnos, todos los que habíamos estado, joeteko kuartelera. Bangoaz. Momentu horretan, ja. Gabeko amabietan. Mama, izeko altzeo, eti, bueno, beste guztia bebai, eta hor guaz. Eurrez por eurrez, el señor Capitán Hidalgo. El que a ti te ha dado pocos sustos, Con la botella de soberano está ya. Eta la pistola con cachimba blanca maiganean. Bueno, ser gertatu da, ser estan gertatu, a ver si teníamos malos quereres, a ver si no sé qué, a ver si sabíamos quién había sido, a ver, con unas ganas de decirle, me va a decir usted a mí quién ha sido, vaya, bueno, baizilion behar, ez da? Eta, zebez, ez aurrerantza, ez atxerantza, ez aizek edo, ez zebez gehiago. Baina, persona hori, egeuena, ondo dakizi edanak norden. Batez ere, el señor que nos estaba diciendo a ver si sabíamos quién era. Baina, bueno, hor gertatu da. Azkena, bazikeran berbaizu zupe bai. Hori hirugarrena. Hirugarrena, beste bat hau. Eta hori, 70... Ni nintzen egon. Ja, badakite zariela, Hori, 73-tik, 76-ra izan ondoztezo azkena hau, 76koa, eta hurrengokoa, beste bat hau, 76an bai. Bai, gutxi gora bera, ez da, momentu honetan ez da, ez beranduago, a ber, txanapurbet. Eta amazazpi igual izan zan. 77? Txanapurbet. Bai, zer nire gonitzen amama bibinien, bizitzen ja. Ja. A ver. Da oingo, gero zelan izaten zan, kotxi zelan erreten zaurien da... Juanari din, nire zenararik erreiotzen kotxia. Ze urtetan? Tartean. 16-en.
Eta masei. Bai, tartean. 76. Eta masei, bai. Ze ni egon itzen eskon dute, ama eta ni, egun baten ekuigo inunu esen hor holan. Hor... Da pistola sumaren ni holan apuntetan, da, ez bota erik. Horre, zelan da, horrek personak egon zirenak, hor bat kontrara elkartean ibili zirenak, hor bat zegoen ezagutu eikeusenak armak. Zegoen zen bera, ez da izerde armamento edo lango histori baten servizio egiten. Eta berak ezauen, ¿usted sabe qué clase de armas han sido? Danari galdetzen, Eta zegoen berak, esa fue una no sé qué, no sé cuántos, no sé, una, la que sea. Eta pini sentí eso eta zautzen. ¿Y usted cómo sabe eso? Pues porque yo estaba haciendo la mili y en ese departamento y tal. Baina zelako gailitu ipiniz jako. Eta gero, daukagu hemen, berriro atentatua. En el 80. 80. En el 80 zen, un track... Osea, ni jaio baino 3 urte leno. Bai, a ver, hemen dau. Horre eginen urten sana, ez da? Bai. En el 80 gertu zen, zelan da, el 24 del 9. O sea que sería el 23 o el 22 del 9. De septiembre. Orduen, zuk ez dakizu hau? Nik bai. Bueno, bada. Hemen dekozu. Erdera zingot? Bai. A ver, irakurri gotzuete. Artefacto explosivo. Sobre la 1 de la madrugada colocan un artefacto explosivo en la ventana de la cocina del bar, cuando se encontraba cerrado, en el que se encontraban mis padres, que fueron perjudicados en dicha acción. Mi padre con diversas heridas leves, mi ama con diversas heridas en la espalda y pérdida de audición del oído derecho. Por lo que nos contó al día siguiente el director del colegio San Fernando, él oyó cómo alguien le tocaba la ventana del cuartel minutos más tarde de la explosión, diciendo: abrir, que ya está hecho. Este señor vivía en la casa de los maestros, justo junto al cuartel. Y otro señor nos contó cómo le vio correr por detrás de la carretera que discurre tras el bar y que viene a salir frente al cuartel, y se dirigió al mismo. Toda la vecindad nos ayudó, pues se enteraron del gran estruendo del artefacto, pero la Guardia Civil nunca nos llamó, ni se dio por enterada. El cuartel se encuentra, pongo 100 metros, no sé si serán 150 más, escasos del bar. Por la tarde se convocó una manifestación que recorre la calle de San Pedro, y a medio recorrido entre el inicio del bar se encuentra el cuartel de la Guardia Civil. Al pasar frente al mismo, sale corriendo los guardias con las armas en la mano. Tras la pancarta, junto a mí, se encontraba don Pedro Berriategortúa, y refiriéndose a él, uno de los guardias civiles, apuntándole con el dedo, dice: a ese hay que matarle. Pasaba ante nosotros un chaval muy conocido en bicicleta. Este nos saludó y sin más motivo lo metieron en el cuartel. Lo dejaron libres tras varias preguntas 1 hora después. Eso fue lo que ocurrió. Claro, Gaian. El chaval fue el hermano de Eugenito del Caico. José Luis. El pequeño, no, el pequeño. Joder. Jesús Mari. Jesús Mari. Es eso. Farfaro bizebena. Laro Gaian azkena. Bai. Atzo ez aurreko gunan hau ginen komentetan, galdetzen zuentzako noiz bukatu da frankismoa, superatzen da Franco hil zanean, mundu guztiek esaten duela ez, frankismoa bukatu da, baina hori zen Franco hil eta 5 urtera. Bai. Ja ganea pase zanean, ez, amnistia emonda zegoenean, eta hori da. Eta 76-ekoa be bai. Hori da, bai, Franco hilda, horregatik dinot, baina horre gauza guztiek, zauziznak erasoak, ja paseziela behin superatzen da frankismoa bukatut, eta hor agertzen da erasoak, gogorkeri hori niño mantentzen dela, eta igual bastante gehiago. Batez ere, gaztedia, zu eskondu baino apurbetarin hau, gaztedia ikeuen guardiak egitez eren, bai ala ez? Haue bai egonda, guardiak egitez. Guardiak no, eta tabernan? Tabernan eda beste etxe batzutame, bai. Gogorretxien.